dena. Zer da? Unan? Zideuak? Segi. Zer dela eta zer dela. Txinako soldaduak izan zirena. 1900 txingaraian egin da. 1900 dena konformea. Zama eramateko tresna. Errueda bakarra duena. Polizia txakurra baino nahiago dituzte. Poliziak antzara. Erabili poliziek antzara. Ertzanatzen dituzte. Behatzi animalien atalak ditu. Orenak badarrak, langostaren begiak, txakurraren sudurra, brai arañaren bigoteak, kamelaren pintura, lehoiaren melena, sugearen isatxa, arrainen eskatak, eta arramaren atxaparra. Bestetan bakarrik ateratzen da. Material arriskutsua kontu handiz erabili behar da zena. Pólvora. Papera bezain fina oso auzkorra da. Latera lorentziak egiteko balio Erezula baino luzeagoa da. 1000 kilometro baino luzeagoa da. Mantxuriako eta Mongoliako barbarengatik babesteko izango arrazki bidez irudikatzen dituzte. Hori bibliografikoa deitu zaio. 3000 argazki baino gehiago daude. 3000 urte zerabili dituzte. Ipar-Ameriketan eta Asian euskeraz eta txineraz lehenengoa zenbakiak delanik eta bat da I, hiru da ar, hiru da san, lau da si, bost da iu, sei da liu, zazpi da I, zortzi da ba, bederatzi da jo, eta hamar da xi. Eta hurrengoa da txat. Arroza da mi, fideoak miltxau. Entxina ogia rompau, txinatar tortilla taco. Txinatar pizza. Koaiba pila. Kotxea da kitxe, oso
usa la gong piche, guata la ki, hegazkina da pigmean, patinete a la motu hotxe, bizikletaren zintxe, itxasontzia da xiao, motua da motuo, katxe. La pista de mochila animalilla. Es la midea. Dendaria daixan, Alicia hil, irakaslean ziautzu, zikaldaria juiz, dantzaria ugadoria, antzerria jardua, medikua gixe, zaintzailea ziditz, Oainiko dela batea azkenekoa animaliak tximinua da hau, untza da jan, txoria da niau, ura da bu, artea da oiarra da gon, galia da ma, arraina da水蓝，珊瑚。